zuzenian gaudela ontxe bertan, goizeko 6:10, bai, eta, betatuko ze, goizeko 6:06 zue streaming bat irikitzen, ba, korrika 2022ko gamer ontsiko kilometroa egiteko, ba, nahi tokau zait, bueno, nahi tokau zait, voluntario aurkeztu naiz, eta egingo dugu, ba, gaurko aventura guzti hau zuzenean emango dugu. Epale, bueno, a ber, ontxertan justu kotxian natxiok, ez dakitena da ondo haitzen dan, eta guzti hori, orduan, a ber, iluntasuna, bueno, ongetorri, bueno, bakarrik gona naiz, hoi seguru, baina, bueno, erokeri hontan, baina, 2022 urtean gode, eta orduan, aventurera. Oro noain, kotxeekin jun berdeu, nio, pixkat, baina, gutxo bera bera. Oantxe bertan, etxetik anateatzen nahi naiz, eta... Guri egokitu segun kilometroa alto de horion dago, eta azken portutik anejoa, orduan, oraintxe, hola, ze, ez da kuarro ikonena, baina, bueno, bitarrez musika pixkat, fondotik, gamer ontsi, oza, esekate sekuentzia. La. Laurak eta 10 dira etxe. Ordu ona, lodeteko. Beste korrikako batzuk. Bueno, momento pixet ikustea, korrikalari batzuk ikusten nahi naiz. Alare nik kilometroak ongone zuzenian. Denak! Bueno, badakizue, egin genuela korrika 2022 korrika digitala, hemen korrikalari gehiago. Jo, oiek, horrek petua zegan. Bai, zenbakila egin. Biruzela. Egin nuela korrika digitala egin nuela, hemen dikan agur bat, goizeko ordu txikabetan Iban Lantxori, eta aekako jende guztiari, lan bikaina egiten hori zarete, eta badakizu egin nuela Minecrafteko zuzendekoa, egin nuela korrika digitala, nahiko parre botak dituen, lehen abizi hilabete osoan zehar auzolana egin genuela, korrika digitaleko mapa berria prestatzen, eta bertan jardu ziren lanean, gamer hautsiko kideiren Bingen, Damian, Aritz, Maitane, Lander, bera ere, eta komunitateko hainbat jendek ere parte hartu zuten, hainbat territorioz berdinek, adibidez, Ipar Euskal Herritikan Maule iraukizuen lagun bat ere badaukagu, Maule bakarrikan egin zuena, eta beste izen margoratzen manu nahi uste dut bat artean bazegoela Aurovich erabiltzaia baita ere, lanpilat egin zuena, eta beste hemen dikan eskerrik asko, eman, egindako eratik, mapa oso polita gelditu zen, eta orain, korrika digitaletikan, zema gradu markatzizki, 16 gradu. 16 gradu, korrikako lehenengo elurte horietatik oso urruti gaude, zarautz tropikala data hemen girona daukagu orantxe bertan. Nik Oskarbi dago, pixka bat, Oskarbi, hortxe, lan puntu Oskarbi, ez dutuzte hori egin honegan, bueno, jambientia, Hau esaten egiten da Minecraft digitaletika, bain, oza, Minecraft digitala, jodei,
Guendi ez datzeko natxok. Minecraft digitalani, bai, hoxe. Korrika digitalikan, oin korrika fizikora. Ta, tokatu segun kilometroa, da, alto de horion dago. Justu, Zarauzeta horieko bide erdian, aldapa gora tokatu zegu, egokitu zegu, eta justu, azken 2 kilometrotan nago, azken 2. kilometroa guk burutzen dugu, gemerantxea zela, eta ondoren pasatzen dio testigua, ez bali manago oker, Zarauzko udalari, bereiek amaitzen dute Zarauzko zatia, eta gero ja hori joko jendia hasigoa. Bueno, hor noen jungo naiz kotxia aparkatzera Altodero gainera, dala azkenengo kilometro uste kutxugera hortik bukatzen dela, justu. Eta, joango gara, gemerantxiko kilometroaren bila, pixkanaka, beruntz. Ea, buruan ebai badauka jarta frontala. Hemen bidean ez dago farolarik. Azera mai, mendeko erdibidean ez. Eta, hoxe. Hoen ikan goizo da. Menjak jendia ikustea. Kontrolio edarra. Bale, guain, aldapa gora nijola. Musika pixia gehiago, fondotik. Eta, a ber, kilometroan non dagoen. Bale, urrengo kilometroa da gurea. Eta ez baldin baganago oker, hemen kurba honen ostean dago. A ber. Hor, hemen, bale. Bale, honen jo jetxi berden. Oso ondo. Vale, baten bat beraka. A ber, kotxia usteko tokiak hemen da. Oentxe justu Altodero gainean dago. Vale, eta hemen berretena da. A ber. Vale, beno hain. Jugadita, vuelta eman, inor ez dator, estopa, eta barrura. Mentxe, utziko dut kotxea. Mala konexión. Vale. Mentxe, hala. Argia! Vale, konexio antxeruta joan da antzarra perratzera dirudienez, baina tira. Vale, buelta emango diot kamerari, aurreka ikusteko. Oantxe bertan, Altoderon, argi, ui. Ahí va, tío. Vale. Argia piztuta genitzen.
Ui. Bueno, zuzeneko kontuak. Bueno, bain errepidetik anjun bardeu. Ontxe, alto ero goian itxok. Eta kotxeko argila piztu tortzi eta labatet. Ala dirudi. Ez dut erartzen. Intervenentia. A ver. Intervenentia zen? Bai. Vale. Eta bain, kilometroaren bila. Hala, pixkat berotzeko korrika jetxiko gea. Jo. Mentxe, guaz, errepidetikan. Tipi-tapa, korrika. Oantxe bertan, bakarrikan. Oantxe bertan, kilometroan bila. Ja nekau naiz. Hementxe nago, Ez kezkatu. Oantxe bertan nago, errepide erdi-erdian. Pixkat. Ilunia, txoin, A ber, ego kilena buruan jartia. Hola, xe. Vale, segurtasunez, errepidetikan. Bada espada. Oraindik nahiko goizo da. 8:25 edo horrelako bat, manago oker, a ber. Ikusten ordua. 8:21. Bueno, goizeko horretxetan. Oantxertan errepidea gari ikusiko zuen, baino Basparen ikua. Burukoarekin. Oantxe bertan, alto diuretikan beruntz. Beraz, ea ba. Ikusle bat dudala jartzen dit, hori ni izango nizela iruditzen zait, ezta? Bueno, hor bali mazaude, ikusle maitea, txatean jarri egunon, eta haupa korrika horrelakon bat, eta bestela, nire burua ni animatuko naiz. Si, total. Hola, xe. Urbilduko gara. Bueno, kilometroa, hemen errebuelta baino ondoren dabil. Eta hola, esango nuke, bai, para kurba eta gero. A ber, kotxeko giltza ez eten galtzen. Txikoan. Bai. Kotxe bat edo beste badabil, baina goizeko ordua betan, gu bezalako solo maitagarriak dabiltza, esango nuke, Egia esan, sarotzetik korrika pasatzen denean, berdin du, ze ordu den,
Beti dagoela kriston girua. Beti dagoela kriston girua. Azkenengoz ez balin mana oker 2019ko izan zen, ez da? Bai, hori da. Eta hor, baita ere gauez pasatzen, baino gabeko 12 olakon bat izan leike. Oen ez gogoratzen. Oentxe bertan. Ertzainak segurtasuna bermatzeko. Bada espada, bidia dana ondo dala ikusteko. Garrantzitsua da, korrika egite ondo dago, baina beti ere segurtasunez. Hala ere, AEK-ako kideak oso ondo organizatuta daude eta segurtasun maila ondo daude. Beti kontuz ibiltzeko esatu dute errepidean etorri dena. Tordun beti gogoratu bereien indikazioa jarraitzia. Bale, esango nuke gure kilometroruntz hurbiltzen ari naizela. Gutxo gara, bai. Eta gabeko isiltasun honetan, esango nuke korrika iristen nahi dela, aitu egingo dugula jendearen oiuak etorri dena. Ze gabez herria oso isilik egoten da, eta edozein salaparta urruntik egiten da. Ez etoreko, nire etxia dago, mendialdea dago, Zarautzako kostantiko urrutiena, atzeatzen gelditzen da, ia autobizaren ondoan, eta gabetan itxasoa entzuten da ondoan ego limintzezela. Eta siesta batzuk botatzeko agarra. Bueno, desenfokazioana hori ja... Bueno, normala da, Ez eskatu. Eta egia esango izuet, hau dela aurrenengo aldiz, mobilakin IRL bat egiten dela. In real life! Bizitzan zuzenean. Eta... korrika 2022ko honek aukera ematen digunez, probatu egingo dugu. Aber nola ateratzen den, nola entzuten den, eta hori dana. Ze telefonak konfiortu dut, esan diot, kamera baimendu, soinua baimendu, baino volumenan eta hori dana behiratzeko bazkat. Beraz... nire kilometroan bila joan behar dago. Egunon? 64. Zuekin batea. Bila gaitu 64. Bai, erdizka uste jarri zi dutela. Bai? Bai, zuek labeko esate ez da? Bai. Gamer hauntxia. Nei ez da izuek esan tizuen, baina nei esan zien, erdizka hola jarri zuela, jende pila bat zeola eta... Vale. Horbeian, kilometroa ez? Ikusi ezerrez, Ez du ikusi, ikusi alde. Kotxea pasan nahi zenian, dago alboska zela uste Horbeian dago. Horretik nator, grabatzen nahi zuzenean dago, Nola gamer hauntxikoa geha eta zuzen dugu egiten ditugun, horren aproetxatzen nahi nahiz. Orduan. Parez izutela esan, barkatu. Eta, esango nuke... Osa, kurba, esan nuen, berez uste nuen kotxea, hemen utzikoet kotxea sekertu dakar, gero korrika gizteko. Horren uste, kartela alboska daola. Bai, eske, bializ pasen naiz, leheno eguzkitan, eta guain netorrela, pare. A ber, esate, justu kurba... Bai, uste hor daola. Aparkale hor utzi jau. Eta gorak atorri zate? Bai, zazte, utzi. Bai, seguru nago. Osa, dago, alboska dago jarreta, Osa, ez da la ikusta, osa, alboska ikusi berda. Bai, 63 hor txitxon, justudek hango kurba baino lehenuo. Ai Dios, eta aurra izan ekordun, igual. Ez da zua ikusi albotik, ez?
Txane, berat ingoet, momentoten. Kilometroa galdu zaigu. Vale, goro. Vale, orduan kurban da. Kilometroa gabez moitu inda. Baina nik 65 arezit ikusi eta berez guk 65 eman berdio. Ez, 65 arezitela ikusi. Hene zela fijatu. Orduan 60 bat pasen, gono. Eta nuna parkatu ez? Goiko txia baseo ba, salgaixo gena. Bai. Hor justu zabat, hor bat plaza bat dago justu. Bai. Kampuan. Eta handik gana honea, zenbat? Gutxi, oinez ez, minutuela, Bertan zioke. Osa, kilometroak motzo jarrizki hemen, zautzen alden. Bai, ze jende pila batek eskatuik. Torren inizki hori, batzuk binaka jarri. Eta beste batzu, osa, kilometroa, adibidez hemen, alto horien gora. Horreneko kilometroan japieliz pasatzen txanda. Bitu hortziok, hori da guria. Egun deri urogeitala. Horre, esan berrun base, justu. Ja. Kilometrua, ez da igualdu, beste aldian txeola. Bai, da, ez esan, nik justu kurba hasi erantzan, uste nun beste aldian txeola, baina ez hemen dago. Ja, ezke beste kartel guztiak beste alde daude. Bitu, zuena jarrela, zaraut. Eta guria zuekin batea gehitu dela, uste. Segukin ginen korrika digitala Minecraften. Eta esan genuen, eta kilometro bat iteko, eta ez da, azkenengo momentuko oso izan zen, da honea pasaz eguten. Bueno, zuek eraman lazen, nik grabatu ingoet, Ningo problemi gabe. Zaten, testigo batzuk hartu. Eta nola ingo deu ikusteko... Ez, lasai, geho nik gola jungo eta, bagonetan, bueno, total. Bakarrik ainak grabatzen beste zantzako, lankidiantzako, Motxetako izeko ordu enten. Eta zesanek, ze enpresa zehazteko? Ez, enpresa ez, bideojokoan elkartea, gamer ontsia. Bideojokoak eta euskera ostartza ditugu. Bai. Eta ingin aekakin batea elkarlanean ingin Minecraft joko ez egite zaute zuen. Dala blok eta hori ingin mapa bat korrika, 10 kilometro. Hori eta jendia bere oso lanian in, eta korrikain, hilabete osoan zehar. Korrika beroketa bezala. Eta hain korrika digitaletikan, korrika fizikoa. Eserita hau eta lasatu izuet, Bai, hor bidia hor dago, no? Gero vuelta de torko. Bai, seguru izango. Bai. Bueno. Bai, hortxe ziok, horra jetxita. Txindurritako gu errau ez da, txindurrita itotzeko, menibeltzea itotzeko. Bai, entzan nagoatzen zen bestaldian, txala. Etxetik atenak azken portutik handa, jendia bere postuan, jende kuadria bat, zauz, asera, bestiak, itzekin doa. Ostia, jende asko, no? Goizeko laura izateko. Sorpeinan zeben elkartuta, ez? Guain gorakakuan ez jende asko ikusten, baina bai, beinan bai. Beinan jende asko ikusten. Goiaka etzen du. Bueno. Bixiketan zikostin beste du. Bai. Nik leheno beste bat ikusi, jaizten bai, goitikan. Pentsatu nahi dut, ongaian aparkatuko zula beste zementoko hortan. Barrun eta oinezkatxeko zula. Eta han beste bate bat hor. Hori joan izangoa. Bai. Bai, nik linterna hartu, bai, hori ikusteko zaztela, inunpetan itzaitia, bai. Bai. En plan de, bai, eta pentsatu, zeidekin nahi dekau? Oain etxekitek, erua honez, streamerra nau, epa, ya, te puedes librar, esaten na. Iba ninja nekau nauk,
Ta, eske alapa gora ere jarri murtziko, Ah, ya está, hau hemendik horra, ja... Setziak ezer que va, si prometan nao. Beitu, jendia. Argia itzarik ez? Ilun petat. Baspare argia piztu dut, ez? Hemen gaudela ikusteko. Bueno, baten bat ez nabado lanen. Gutos aparte. Kilometro hemen jartzen, no? Hortxe. Hor. Justu, hemen gau geha, eta hori eto. Hor da kartela justu hortxe ikustan hori. Ah, vale. Hor gau geha, eta ez da Bestiade, hango kurban udaletxean. Hori da, azken nahi, tu baiek zarauzkoa bukatzen. Hori da. Udaletxeko ahi. Eiba! Inkorrika, pegapse, buska! Hola garrita. Hoixe. Bueno, segun zein datoren, aurretik anola jun, Guriteko bezala, Zan zituen, ez egit, ja? Zeri jo? Bai, nahi ala. Bueno, txintxo portatuko gea, bale? Zuzenean gaudela, Baspare, txintxo portatuko gela. Ez da ikusten txoen, guiño inberde. Tontak egiteko bali jogunek. A ber. Gea, 1964 kilometrua. Eta 1965 da Zarauzko gala. Errun, txintxo pasako jau. Guiño, bale? Listo, ulertuta? Bale, hala. Erki. Bibide askat hemen, Lasai, lurra grabatzen nahi naiz, Baspare, Baten bat, ibili baldin bada gaztaiketan, ez da harpeide ikusiko, Tranquil, Baspare esatu zuen. Ja, gaueko isiltasunekin hemenik gana eitu ingo korrikakoak buiak urbiltzen, En plan, jauria bezala hor bas, tu, bai. Osa, aituko ja, de repente ekizta jende gutxi. Tu. Ese, 2019 jane, gabez pasauan, Amabik aldea. Ez, egunez izan zan? Bai. Pues que ya, sekar recuerdoa. Plazatik handa, eguerdi aldea. Eguardia hori da, eguardia aldea, bai. Baurren gortian uste da ala. Aurrekoa izango zen, orduan, ez? Aurrekoa izango zen, hori jotikan zetorrena. 2017koa. Bi kotxe, bale. Bueno, ni pasa kotxe bat, ertzainak, Bai. argila jarrita hola, en plan, ikusi egin nien argila, eta nik kaso egin nien, en plan, jepa, petuak egin joa, lasai, tranquilos. Eta, Dana libre. hoi da, en plan, de bar, gaur libre. Bestetan geldi ingo zea, baina gaur libre. Bez, behiratu ingo zein errepidean libre zeuken nahi dana, pentsatu nahi dit, ez? Oiek elan Aurretik konboia eta esa parte zea, torreko, ez? A ber, berez, jute furgoneta, korrekako eta beste furgoneta. Baina, que aurretik igual ertzainako bidia eta izteko eta... Bueno, gabez igual ez, igual egunez gehiago. Gabez... Ja, justu gabez ez, karrila, tastakizeos... Bai, ez, baina, oza, argipila... Bueno, claro, korrekako antzako argipila bat da, oza, ez da gazu, behiko minatan amatu. Zakituk zur taldea, elkartea eta hitza aurrelako komunikazio taldea. Batea. Bai. Eta hemen, gamerantzia. Hori da. Eta ze pasa? Zer da gamerantzia ana? Bideojokoak eta euskara ustatzen duen irabazi asmorik gabeko taldea, jo, jaburu zekiat. ONG bat izena. Ez. Bitu, otzua ikusten dituzu, otzua. Argiteak dana. Bizia. Otzuak, ardi, dio. Hori Alinegenan mutante batzu daude hor, tximureka da. Ez, ardin begi dira, Bai, jo, bueno, hola, etxe. Bildurra. Eskasia bateko. Bai. Tensillo hori, ez? Inunpetan ez da, claro, ez, obviamente, ez que... Ondo gari, ondo pentsauta, honek ez natzeko. Bai, tartxen balda. Gauza bat esango zuen, 20 ez duela hotzik ite... Kiston giro da, Amase gradu gola, markatzen zuen kotxea, ni, ez da, Basporla jungo nahi zaizia haitu balmeo, baina ja perua sekat. Osa, que... Elurretako arrazia ikusen duzue. Elurretan bultzatzen da hori. Bai. Hori eta geho bi pertsona bakarrikan elurretan korrika gabez. Bai, da arrazki bat, albotik bezala, bai, gabi garai aldeko, gari garai aldeko gioteko arrazki bat da, Tekit beria da, no, bi pertsona, bai, gabeko ordu txikitan, hori. Tutera, no, jakin. Araba eta zea tartean, Naparroko tarte hortan, hori, albotikan, elurra, ez egizetak, imaginak izan polita. Osa, kiston kontrastia, jendea bultzatzetik bi pertsona egotea. Leku guztitan da bat emato, lekun batean, furgoneta bakarrik Bai. apungo egon. A ber, lehen bere gat... Bai.
berez, oain, bai, ez, bere garaian gertatzen zen leku batzutan, jendeik eta etzeola eta aprotxatu zuten denbora aurreratzeko. Bai, hoi garasik esan diz, ikastolakoa da eta informazioa delako. Oain oso gutxitan, hila batez, de hecho ustez kilometro guztiak betetzea dela, eta jende asko iteula, kilometroak erosi, jende, igual, esan, nun ez da inor, ba igual, Oioneko 15 kilometro falta jatzen bai eo, zaik zentzan baina, ja. Eta, bale, eta jende egitola hartu, eta hori. Kuadrillaka juteia, eta igual bi hola juteiala, eta, igual, eta kilometro guztiak betetzen juteia jendia. Osa, plan, hemen, tontanak Donostian elkartu, batzuk erabakitze bat, hangoak ingoitugu, eta... Hori edo, pentsatzen, zeizate hor. Bai. Hori, ni ez da bigarren hori gehiago dala, zeizate hor. Eta, baitxoite, korrik, hai. Oen nik urruti do. Ba, zuzenekotik zuzenekoa. A ver. Eta zuzen grabatzen nahi noken, Osa, emititzen nahi, baina mengo... Zagotzurutik atea eta ja interneta juntek. Hau pa euskaltel. Hoi zer dek? Hoi zautzaldek. Bai, hori azken portuek. Bai, jo. Azken portu, hori ara bakalea, justu. Pedatzero Andrea zara, hue. Pedatzero Andrea zara. Pedatzero Andrea zara. Oia, zuzeneko baten, beste zuzeneko bat ikusten nahi geha. Ondo, hola berdu. Nahi. Bazio, jendia, Aige ikusten gutxo bera nunda biltzan. Ara bakalea da hori. Justu, pardok hori. Polideportiboa. Polideportiko izkin horreton da izango da. Eta que hor bueltan bat emango, berriro. O zerdetz. Etzekin noa ingoien. Herrian ez dile buelta bat emango? Gaubez igual zuzeno diteue, Ja. eta egun ez danean buelta gehiago diteue. Ez que horrutekien arabere esateko hori. Bueno, eta segun zenbat jende da, Bisikleta hori. no, ez? Bisikleta hori. Oain jetxiko ditu zeatik igual, ez? Ertzainetako zube baja, eta hor Gipuzkoa kale hartuko jagoraka. Bale, bai, igual. Se batzu nahi Igual, bomberotatik gero atzea, hori da, atzea, bai, Zer bale. bat zartu dira? Oi, tio. Normalian saltzan gero itura zekaen, kale nagusia hartzeko laboraleko hortatik nola, plazaino, eta gero parrokitik. Bitu, jende esema da hone. Ez dira zartzen. Inceptio momentua... Gioguola, hengo beha. Bai. Mingaina kanpoan deula eta hola. Igual, no. Eta segurazki bastante txikillo izango. Gu hengo gehan nahi, gu hengo gehala, jazta. Osa, gu eta... Bueno, basio bat emata animatu gehala. Nik zekia jende batzu, hor korrikalei batzu... Hori jo, ez Donostian ditea korrika. Zaratzetik Donostia gaino. Bai. Pereza. Bueno, a ver, ez da ritmo txarra, esan. Gertatzen da, demora irabazten jun berdanian. Batzutan furgoneta pixatzen, venga, ba, un poco de brillo eta... Ja, ni urte batean goatzen agartu zilela, Bai. hemen, da esan zen, goraino tope eta... Bai, ba. Jende atzean gehatzen da, bueno, jo, eta... Bai. Oin dela urte pila bat, ruzbikoa justu narrozen hartu ginun, eta gu normal, korrika egin duzela, eta aurratu egin jala. Osa, plan, demora irabazten da, Zumaiko hortan, de repente dana, venga, oin ez mantxo, kamera lentan bezala, ze goizo gatoz. Hori, Zumaian, Osa, gu zaratzetik gertu Zumaia jun, da, gu aurraino, te barte hotek izan jun ginen, azkenean. Ez zon kamara ibera justu. Bueno, hemen kamara gelitin da. Bai, batzutan. Ez da kotxea gelitu da, ez da pasatzen zube bajatik. Ez, buelta oso eman berdik, eta orduan hartzeie. Hori ere gertatzen, zube bajazik pasatzen altura gatikan. Pues, aita lurrek esko puskautu eta korrika. Bai. Izarra daude goian, ez da ikusten baino. Oskarbi do. Ez gake jauko. Han! Osa maior hortxe do. Hortxe, justu hortxe da gau. Eta ipurditik nola iten baldin bazu, osa menorreonga, baina justu lainoak eta biltza. Gutxi gora bera. Ez galdetu zebadak iten, Ez dakizu. Mendian ikasi nintu nahi izarra behiratzen dorian. Bai. Urte gehiagi mendin da. Hola xe erakutzi ziduten. Bai, pauetakoak geho begirale bezala eta aletxia, eta, karo, azkenean, pase, ber jakintza. A ber, bateria zen bat. Buah, hogeneko 25 gazatuik. Badek. Eguneko?
Ez, euneko hasi naiz, retransmititzen da, ja, 75 dijoa. Eta beste bat pasada, 10 minutu, 15 minutu. Hortxe, biliko gara, Bai, aguantatu. Horren aliz, proba da, gaurko da, ensai, error. Nik ez daka bateriazko, txipatu, ez herrin gabe. Argillak eta... Gure kilometrua, ez da galdu hor da. Beste 10 minuz, hemen 5 gutxitan, hola. Bai. Kamera, talun horre jakuten. Zizandek, 10 gutxitan hemen? 5 gutxitan. Bai, holako bat da. Ostra, orduan buelta imerre, buelta harra magoie. Ba, segurazki. 10 minutu, gatzituk, Ja, bueno, igual aldapa gora ez da ja, Bueno, jakingo dugu, haitzen ebalmetu gurbiltzen, no? Hemen jarri jezea, terminetxek izarri. Furgoneta ezin izan di pasa. Ja, furgoneta izea, multa, oza, kantatu indie, zepua jarri ziotek. Imaginatzek, alto, no seke, zepo, y venga, aparkaus. Joe, furgoneta grabatzen da, esutzi. Bai. Bueno, konexioan esan eskun nintzen zailo, Osa, nahikoen du, demora asko zuzenen ematen, baina Arabako profunda hortan, edo maulea eta, bueno, maulea ez, sartu zenean, iparraldea eta sartu zenean, hor jarri zuten imagen estatikoa eta musika, Dan, kobertura o fallo mato emantzun da, guztia ikusi gabe hontzen. Eta gero konpondu zuen, baina... Bai, ez, baina, ber, netzan. Azkenian, zu interneteko konexio digno bat berre zu retransmititzeko, oza, pixka, orduan, momentu batean ja faiatzeula, emisio moztu zaizu, orduan, ez lo que hay. Bai, ez, osea, 4G baino gutxi jo, gaizkio, ez? Nik guantxortan 4G dakat, eta printzipioz justu Alto de Oro gainen mala konexio markatu dit. Eta hori bitu hemen, Osa, Alto de Orion, repetidoria onduan da, hola. Por cierto, baina, bueno. Gu konexio txarrezego etxian. Ja. Eta hotxe zio, aztin bizi gaitu. Ba, zuek ADSL biko zu, ez? Ez da kasu, fibra, ez da kasu? Etxio fibrai. Fibra ez, ADSL bai, telefonikako kablia. Telefonako kablia. Telefonoko kable, betiko kablia. Osa, zuek gehienez okiko zue, 4 mega, 5 mega, hola. Gehienez 10 hola, ez? Ez, bostetik ez da. Hori lehenako teknologia da, ADSL da, telefonikako kabletikan eran bateuna. Bai. Hori zaratzu baten, Bostetan egin. Imaginatu beste herri... Zaratzu baten da. Astin, hemen txe, bai, ez tekit lokura bat, oza... Esatekera nola etzakau. Bostetan hemen baldin bada. Gezeura eski juteiz da izarraizko ezeko puntan bazio. Bai, repete hori aranda seguru baseola. Eta gaina deituko jetan, te ofrecemos 300 megas, no sé qué, eta ya. Mira, si me pones, te pago 100 pavos al mes. Entonces, genial, Bueno, estiramentua. Bai, importantiak, Hori da. Gehien bat bukatzeko kilometrua, ez miniketa sartzeko. Imaginatu, hasita lesionauta. Ostras. Gertatuko, azkenian... 2000 kilometrotan asko, gauza asko gertatzea. Hoinik ez dira hitzen. Hor jarri karteran eta arrazioa datako ez da nahi. Gaztelan. Korrikain horretik o ondoren? Bale. Bestela nik goitu bera jetxe horret da. Pentsatzen duen, Alto de Orion aparkatuko eta jetxiko naiz. Osa, bera inota indet. Ez. Loi nahi dut. Ondo da, Euskaratik korri gaitia, baina bihargo zen lan egin behar bali baino.
Ni ez da hilo hartuko jaten ja, Ja, hoxe eritan pentsatzen, igual horrenarea ebizu eta a tomar bentoz, Pixka korreka inda eta zea, que... Gioxi ez da. Igual egoa. Baten bat etorra? Bai, argin bat bador. O karako lan bila idek. Korrika dago. Beste bat batzia. Bale, ni. Mejoratzen. Auskalo. Nola, Nola izangoan? Antikorrika o... Bai, da, korrika da aurka. Kontra Minus korrika. Baten bat bat, hor. Berdinen, gozian, kotxiago jan... Ba, seguru. Bale, beste kotxe bat. Habe, korrika. Idu bai, du. Tipi tapa, antikorrika. Tipi tapa, alrebes bate, Alderantziz bate, pixkate, Venga, haupa indurain. Venga. Esan lina latu ba. Bai, baina urtetik konfuntizate. Bueno, humoria bada gau, importante. Zose. Ba, estela. Hoi este galdu. Nik zer, humoria faltatzen unia, se jodió. Se kaput. Le kapute. Baina hori zen, oza, ingo zuen, goian aparkatu, bera korriak etxi eta bengora. Bueno. Ondo, gazteaituan, ez guaino. Bastante, ez? Ondo. Oye, gazte egitea korreka. Gure partez. Justu bai goia. Oide, guk gure kilometroa. Jundituk? Oi, izarrak ikuste ja, beitu, hor da, Hartz nagusia itea euskeraz. Nik kasteroz ikasinton da, ez guatzen ontsa. Hortxe da, a ber, ikustea, ufa. Astronomia, oi, urtzi ikasizak. Nola eken, ire teleskopioak inda, imobileak inda ikuste ditu motel. Ez izien teatzen. Apazioak aplikazio bat, ez? Justu jartzekela hola, eta listo, estek ez da teleskopioek eta zer. Bai. Ez harita izu zein da. Bai. Estek lainotan ikusite ditu. Teknologia. Baina net esan, berez, GPS koordenadak baldin madazkazu, eta latitudetak baldin madazkizu, eta ze urtaro da andoriana aplikazioa baldin madazki, zeruan beti berdina da. Ez da aldatu azken, aldatzea urtaroan arabera moitutegarako unibertsuan zehar hori dana. Baina berez, gaur, tamendik urte betea, zeru berdina da, hori ja jakina da, hola nabegatzen zuten zeakin, beste instrumento sestantiakin da letxiak, gabez. Orduan, jakiteko nutzo den, ilargian da akin, alkizto mobidak. Oain galdu ingo ginen. Mobilekin da galdu. Mobilekin da. Hoi jendea batik gabe eta ibagaldu ina lani, a ber, ripetosa pixka bati, lau gauzaitu, lau kontzeptu jakin bertuk. Iparra nun da hon, euskien arabera, tikze, izarra ikusi pixka. Baina bai. Altuero baino jende pixka detorreko. Asko gehiena rotondan gehatukoek, baina... Rotonda bertan, ikusi jau, jendea zintxon. Bai, pentauta, ni talde harra zitxon, bai, talde harra zitxon, bai. Batzuk hori joan ere. Nio! Ofezio nume batzuk. Nuzte bakarrik zintzen. Ez, nire hasi lagun bat ikusi. Baina horrek ja etxean, herrian ibilikoa bakarrik. Zuri derri hortin dizue? Ez, nire baino. Zuk derri hortin dituzu? Gurasuak. Inorretze honan goian, ez dakit, inorreztek. Gorak hain jo, ez? Zarozko udaleko hortan inorrezitxe. Igual zean etorreko jo, bertan etorreko jo. Furgonetan. Bai. Hoxe, ona. Nekatzen bagea furgoneta. Korrekak imate igual. No, nekatzen bagea furgoneta.
Igual asko eskatzen da. Doblia pagatu ikitan. Mucho entreno, no? Txegit, Bai, azkeneko kilometro zeusko behan, Bai, behi bukatzea ezautza. Eta gero, aia pasatzen. Ez hori jo. Bueno, aia, barkatu arrazoi, aia. Bai, hori jok eta zautzen ez da fronteraik. Hori jok eta zautzen ez da fronteraik. Aiako lengueta olaiteik eta daust. Hobeto, hori jo. Ja, ba, izango, aia, igual bainez ez tepesak horrik aia. Ja, hoxe nito betatik, eta aia... Osa, aia erritiko motales, aia zeati terrenotik bai, nahitan ez. Ze, zautzik hori jo beti pasatzitu, orduan, porko jonez baina. Aia, eta geho jetxi hori jo. Bai, baina kiston buelta iteke. Kilometro pila da. Bai. Goraka behatzi eta jisten 11, ez? Osa, 20 kilometro gehiago botatzen zio, azkenean. Iota, jetxekin nolako mat. Bai. Altxerrik horretik berak, Barrena, Korrikakoa galu intzaizkigu. Aber, buelta erdi eman duen da prank bada guztia, broma bat. Bai. Ja, goraka, hangar duela ez Oaitza, autopistatik ajuten guri amidea aurratzeko dolostira. Ez tekak, zera. Hortan egin, korte doia. Igual, moia goraka bota. Broma. A ver. Dakat botoia. Txadu. Bai. Ordua, gutxi faltazio, lau minutu berez. Nik ez dita itzen, Eta argik eta ez ikusten, no? Broma bat iten nahi zaizkigu. Bai. Bez? Holaxe, señalia jundazioak. Torno jartzen hori bitartez. Zesan diat, guk izton señalia sekao. Bai. EITB eta Alexiak, hemen bi mobilekin señale hobi altzekau, no altzekau hobi? Jose. Jesus. Junazioak esuntu. Oinik eta Oscar Billo. Etxiok señale. No signal. Ikusten nire guandikan, demora errekuperatzen dira berka jaula. Mi engaina kanpon deula. Hola. Furgoneta gasolina gabe gelituek. Imaginatzek. Bombazo! Osa, elurrak eta ez du... Eba! Zetorrek. Aituitek, bueno. Alde hortan jarri berko jau igual. Bai, esatzen duzu, kotxeak eta noratorrekoian beti esatu eskubitatikan. Gaspar, ez tekit, Bai, mentxe. Duri! Azkar. Ana, korrikalarin bat bazetorrek, gorakao! Aurreatuta zatozte, Akatzuta bai gazatozti. Aurreratuta edo oso berandu, ondela 3 urtetik korrika galuta. Hola. Gaitik tope. Bai. Ezin duzu, aurreatu? Ertzainetan utzile hau. Da honea. Zugulatia hartu duzu. Ez di hartu. Ez di eskaini irein. Eskerregi pasagaitu du alda. Ustenean goraino joan behar genula, Goraino jungo, etu, bai, lasai hori nigan. Hortzio, kilometro hor. Bai, hortxe. Eta hemen galduta ongaitu, hemen aurrea, behera. Akati pasagertiokela, Zenai? Hemengua, urrengua. Urrengoa zauzko udala, Bai. Ostir hori intua, markatu da. Hola, jarrita. Dundu bai? Zaltzan, ernaiek, zeneuei. Bai. Aixo zentzun da. Bai. Porra ingo deu, honea zenbat iritsiko ja. Porra ingo deu. Eun. A ber, txoin, Jendetza zau, ja gorbea. Batek, zenbat izatezue, 100, a ber, gutaz aparte esan egat, Laukatu.
50. Laukatu eta horko behiak, sardinak. Egun pasata. Ertzainak. Upa. Pasata. Txaren behartzaia. Entzudetik aika korrika. Bai, ja nik uste talapa gora hasi diala. Edo broma bate... Ja, ez. Ja, ez dakit. Oso bako txoguai. Bueno, korrika hurbiltzen nahi da. Hemen txagade kontuz kotxia daude. Baspare argila jarrikoet ikusteko hemen gaudela. Oso no. Eta ez dut esan, baina gure kilometruak hemen irautxia esa parte labeko kimata guaz, hemen txadazkagu labekoak. Bueno, hemen daude, lurre egingoet, bale? Batzuk ez du arpegia atean nahi baspare, hemen, errespetatu inberda, hemen daude. Orduan, behiek hartuko bet testigua eta nik ingoet grabatu pala posteridad, bale? Oso ondo. Emate beruan hola, eta ala nago, baina hola disimulatutak gritza. A ver, explikatu. Game irauntxia da, kotxe bat. Euskera eta bideojokoak gustatzen duen irabazia esmerik gabeko talde bat. Bideojokoak euskeratu, bideojokoak inguruko informazioa saldu, ititugu miantzako gamer gara ditzeana dela bideojokoetan euskaraz jolasteko dispositiboa jarri eta jolaztia, erakutsi pixka bat, streamerreko mundua, hori dana. Sortu ez, euskeratu. Bai, sortu ez, euskeratu, bai. Osa, komunidadea euskeratzezun, da indituguna da jendea bildu deu, eta guk, bai, eta saiatzak ega, hori, garatzaileekin hitz egin, da, bidaltzekoen informazioa, euskeratu, irratzaio egite deu, podcasta, telebiztan antetzeka, bueno, oleko, mierda pila bat. Ratzaile baitezu ere bai, Bai, naiz irratian ite deu podcasta. bai. Bueno, ite deu podcasta ostegun hontan indue, atzo, leheno indue. Atzo indue, eta botako be aste artean naiz irratian, sortzitan uste dela guain. Sortzitatik behatzen da. Dala, bideojokoei buruz. Ba, asteko informazio, Game irauntxia izan hau, bai. Erauntxia da, aizebola da fuertia, erauntxia. Eta game, game joku. Hitz joku horrekin gino. Berez da bideo game da inglesez hor game erauntxia jarri ginen. Branding etzan oso goza izan, baina. Bueno. Aitu indeu. Hor ez dakit jarri ben. Altaboz bat grabazioakin eta guri timatzeko. Buelta mandete. Bai. Ez que ez dakit. Bai, badatorze, argila, ertzainan argila goraka ikustea. Vale, venga, eskerra. Zela igual, una etorri gaz, zertako. Bai, argila eta hitza, ja. Gaina hemen bat gutxitan da, osea, que ondo. Bai. Bat gutxitan da berez, posta bat gutxi. Bueno, bat gutxi postak. Bai. Argila eta, argik eta. Laurak eta hogei holak Bueno, nahiko popular, nahiko. Jo, baina, momentik hor daude. Bale, hor jendik ez da. Itxua nago. Kotxia. Zemen txitaten kotxia. Aurrena hartzaina datoz. aurratuta nola goitu. Bai. Badatoz, aldapa gora. Oantxe bertan, Alto de Orioko hortan daudela esango nuke, oza, behian, Aialako hortan. Ez que asko pixatzen du. A ver, grabatu ingo, esango, labekuak, umetxikik zehatzen. Esplotatzen, ja, txiki-txiki. Osa, borrokatzen zuen guztian kontra umiakin da, hor, orduak sartzen, ez dakiz. Oso nada, ze, hainaiz, korrikan zai gaude eta ketai ikuste fonduan.
Bai, hango argilek eta dia. Oh, ostras. Zarauzko gozo ekonena, ketai... Narrozeko zei zangoek, hori. Bai, hori ketai, Uak eta iko moldea. Hobidek, hola, mendik, uste, hola, plena al 15, gaindik. Zarauzte sekaken gauza ekonena hobidek. Vale, vale, ya estamos. La txutxileta. Zenbat urtetan, Txerresaki. zenbat urtetan, Zarauzko postala eta keteko ardea fondo nola, polita. Nola, Ondartza, oain ja moiarri jartetxe. Argazki jabi altzea dituden tipone beti berdinak. Oidek. Portu, bai, zera, dek, EITB-ko ebiltzei bere, zera bezala, bere cloud bezala, gordetzeko gozak EITB bialtizki. Lorentxo portu larrume. Ez dakit, gertu dago. Ez dakit zen pentsa igual. Osa, jendia hitze bintzat, Bakasurra. Hango, ala. Eta norak iguzen jet pertsona dut. Entonces hasiko gea. Bueno, gutxi gara, bera. Asko, no? Asko gutxi. Bueno, nik ezagin no hartengo bengora. Iepale! Baita! Da, osea, zein berdeo? A ver. Sartu eta, claro, sartu Berez izatea... mirakor, no? Berez testiguak hartu behar deuna, berez aurrian jartze geha, eta talde hortakuak kartela eta testiguan tartien bai. Oida, behar testigua behar hartuko, zenik hola grabatu ingo dut, dos polito. Bai. Testigua eta gero... Hauek hartzen baina tartian. Bai, pankarta eta zean tartien hori, da talde bezala. Vale, Tor! Venga, azkenengo berok eta venga, bat, bi. Ja tiroi bat Bai, ja, plan zarra da, bat, bi, venga, estiramientos. Ja tiroi bat eman. Venga, bat, bi, hor, ai. Tipi-tapa, goizeko bosta dia. Bai, ba. Hau da humoria. Zein berdio bestela. Base, argila ez ditzaliko segurtasunagatik, ez? Baspare? Aurreo itzagan. Guri ez digu ikusiko, karo. Iliopeta getxabek eta behatek... Bai, horretik argila... Ja argia kolorez aldatzen ikustea. Jo! Gol, sartu nie, gol! Joi, oite burrunda! Netzako Pildurra jate. Pildurra kanti. Osa, aurna furron eta testigua zuek eta pangarta. Hortxe datozte. Nerviosa zabezena, baiet. Hor datozte! Ne laguna? Habe, ne laguna? Ze laguna ja etxian gelitu du. Ne laguna gira joan. Ja, musikatan aitza. Ti-ti-tim. Ti-ti-ti-ti-ti. Guztia jendia, Ba. Bueno, jende zoze baziok, no? Bai, nintzen ez daude lauk. Jos! Joder, ez dira sartzen. Ez dira sartzen, ebe. Osu okupatzen nahi dira, Hor jendia bat, hor, Nan. Venga. Aupa. Venga, Zarauzko. Aupa zue. Barator. Eta game irautxia ize. Zarauzkola, bale? Ados ditxo, baina game irautxia ze. Duke patu jula, Ba, nahi baldo. Nan. Beitu, zema jende daun. Oain sartzen gaituk itani sartzen gaituk ikartu. Da zue gatzea. Eskerrik asko. Bizkaro bezala, zoragarria da Urola Kostara gerturatzea. Haze indarre rakestalia egiten duzuena. Aupa zuek! Tipi-tapa! Tipi-tapa!
hemen txegoaz. Lan ere muan ere konkista asko dauzkagu egiteko, ez da ala, ez alda ala. Baina lana ere euskaraz egin nahi dugu. Auzpala, venga, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Langileak ere. Eta euskaren alde gotetik euskaraz aritzera pasa behar dugulako. Euskaraz, eskubira mesedez, kotxea garatoz. Hori da, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Frontala itzali mesedez. Game irautxia. Game irautxikoak bai, lapeta game irautxia erdi bana gaudeta. Eta kemen hautsikoak ere erdibana labekin alpazue. Lan ere muan konkista asko dauzkagulak egiteko. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Arkia izeat etorrika. Aupa ekipo, zoragarrika zeate. Guaze! Venga, venga! Tipi-tapa, tipi-tapa. Gari eta Iker lekuko eramaten. Venga, astindu lekuko Iker. Venga, tipi-tapa, tipi-tapa. Korrika! Opa! Bueno, que te haya rivaldo. Bai! Ni jaiatzez! Bai? Ez dait ikusten. Bueno, getaiatik etorri dira batzuk. Zarauztik mordoska bat, ez da? Hori totarrik hasi alda. Sartzen, baitare. Gapazuek. Guazen. Tipi-tapa. Tipi-tapa. Eta Zarauzko udalak hartu du. Gapazuek. Bueno, goiz hasi ez du, baina sekula baino indar gehiokin ekiteko moduan. Justo se va a Sekulako erakustalia egin dugu. Argi esan du euskaraz bizi nahi dula Zarautek. Segi lanean hori bermatzeko. Gapazuek. Tipi-tapa. Eta alderdi desberdinetako kideak batera. Alaxe lortuko dugulako Euskal Herri euskalduna. Gapazuek. Segi hortan. Tipi-tapa. Zarautzen ere. Aurtengo leloak bezala, ekintzetara pasa behar dugulako. Ekin egin behar dugulako, euskeraz bizitzen hasi behar dugulako. Gureari eutxi, haupazue! Gora korrika, gora eka! Venga, laizterke, hori jotarraki. Venga, guazen Zarauz, tipi-tapa. Venga, Zarauzko azken metroak, erkia izeate, ez da ez kontatzen, igualdapa bera dana. Venga, tipi-tapa. Venga, testo bien gora, tanta bizkatu gora, venga. Tipi-tapa, venga, testo bien gora, guazen! Horixe da korrika, humorea, konponza, maitasuna, motivazioa, hauxe da, gure alderdi positiboena, deitzen du korrika, gora gu! Haupazue! Tipi-tapa! Bai, Jose Korriakoa, hortxe aurrean.
bai, joazte hortxe, korrikakuak. Egunon. Zein ze korrika. Zuzenian, hau, direkto en internet. Eixe ba? Arte. Hau da korrika esatio pikaina, pare da kilometro. A ver, va. Ai, tío. Accidente. Burura. Indeu, korrika. Labekoekin batea tokatu zaigu. Eta hortxe, pare bat kilometro azkenian. Bueno. Ondo ziok. Bain, etxeko bidia emerdiu. Orduan ba, hau fuera. Bueno. Hementxe amaituko dugu gaurko zuzeneko laburra hau. Korrika zuzenen ikusteko aukera izan duzue, bueno, ez da inorreon, ez du importa. Izango zue, ze hau hilo ingo deu. Beraz, hemendik asko mila esker. Eta urrengor arte, ea Donostia festa handiarekin bukatzen duten. Izan dutxa... Apa gaimerotxa, dio!